2008ko martxoan bizitza aldatu zen. Mundua gelditu egin zen, irudikatzeko gai ez ginen egoera baten aurrean. Gure bizitza pertsonala eta familiakoa irauli ziren, baina zalantzarik gabe aldaketa hori askoz gogorragoa izan zen gure eguneroko lanean. Presio handi baten pean bizi eta lan egin genuen. Zaindu, lagundu, agurtu, negar egin, sufritu egin genuen, beldurri izan ginen, segurtasun eza eta ezintasuna sentitu genituen. Baina itxaropena ere eman genuen eta aurrera egin. Ikertzen segitu genuen, esperientziak partekatu genituen. Ikasleak hartu genituen gure zentroetan, zerbitzuetan eta unitateetan. Joan zirenean, agur egin genien pertsona eta profesional bezala trebatzen aritu ziren gazteei. Agian, lan bizitzan zehar izango duten esperientziarik gogorrenetariko batean. Baina, batez ere, argi geratu zitzaigun guztion ahaleginak, gure profesionaltasunak, guztiok ezinbesteko gaituen taldearekiko konfiantzak. Indar horrek gizartea mugiarazten duela, eta aukera ematen digula sendotasunari eusteko. Eta une zaietan irribarrea oparitzeko.